oldarraldi judizial bat bizitzen ari garela uste dugu. Euskararen normalizazioa bideratzen duten hizkuntz politiken aurkako oldarraldi judizial bat, horrek kezka handia eragin du. Ez bakarrik euskalgintzan eta euskalgintzaren kontseiluan, baizik eta egun hauetan jaso ditugun atxikimenduek eta ikusten ari garen mugimenduak uste dut adierazten duela kezka hori, larritasun hori oso partekatua dela gizartean. Oldarraldi honi aurre egiteaz aparte, uste dugu jauzi bat eman behar dugula euskararen alde, eta jauzi hori gainera egin behar dugula herri bezala. Bakoitzak dagoen tokitik, guri dagokigun tokitik, gauden erakundeetatik, eta gaur kalean urrats bat, jauzi bat eman behar dugula euskarak jauzi hori eman dezan. Gaur gure deia argia da. Euskararen normalizazioaren bidean eta hizkuntza politikaren inguruan konsensua berreskuratzea. Geure hizkuntza babesteko eta geure hizkuntzak aurrera egiteko. Guretzako Euskal Legea lege importantea izan zen, Euskal Herriko udalei lege erremintak ematen zizkiotelako hizkuntza politikak ere garatzeko, eta hizkuntza politika horiek herritarrengandik hurbilen daudenak direzen lez, nolabait esatearren egiten dituzte hainbat ekimen, baina baita ere hizkuntza eskubide guztiak, herritar guztien hizkuntza eskubide guztiak bermatzen dituzte. Bueno, nik uste dute oldarraldi judizial eta politiko honek agerian utzi duela gauza bat, ez? Euskerak administrazioan ez duela bat ere bermerik eta berme horietaz hitz egin behar da. Bestela berme horietaz hitz egiten ez duen nenean, pasako dena da, hemen herri honetako epai euskarafoboak, epai euskarafoboak jarrituko dutela ebazten, ez? Eta gure ustez guzti honek aldarri batera eramaten gaitu. Uste dute euskal instituzioek kokatu behar dutela erronka bat bezala, administrazioa benetan elebiduna bihurtzea, eta elebidun bihurtzeko euskarari eman behar zaio gaur egun lehentasuna euskaldunok erraldunak dauzkaten eskubide berdinak izateko. Badaude eragile batzuk, planteatzen dutenak hizkuntza eskakizunak ez direla zilegi. Eta hizkuntza eskakizunak eta eskubide laboralak daudela elkarren kontrajarriak. Hemen badago gehiengo sindikal bat planteatzen duena eskubide laboralak eta hizkuntza eskubideak eskutik doazela. Langilok ere badugula euskeraz bizi eta euskeraz lan egiteko eskubidea. Eta beraz, eskatzen duguna da marko legal bat bermatuko dituena hizkuntza eskubideak, baina baita ere hizkuntza eskubideen kontrako jarrera hori adierazten ari diren eragileek gogoeta egin dezaten eta bere jarrera berplanteatu dezaten. Helduak, uste handikoak gure herriaz. Goiz eta arrats berriketan gure herriaz. Nik nahi nituzke halako segurtasunak eduki, baina gauzak zerdien kontuak ez zaizkitateak zen. Hori suertia nahikoak dien noiena, sasi guztien gainetinkan gabiltza egan. Inok ez zidan esan euskaldun izatia zeinek ezaban, hobe nuela hautatzia munduko izatia.
euskara, jalgia di plazara.